Orduan, hau da beste proiektu bat, San Roque plaza ez dakit ezagutzen duzuen, baina oso plaza gogorra da, behan aparkaleku bat dago, eta hori izan zen malda bat, eta aprobetxatu zuten malda hori, hor aparkalekuan 5 planta daude, eta 5 solairu, eta horrek baldintzatu du plazaren diseinu eta dauden gauzak eta ekipamenduak eta orduan hori alde batetik aparkalekua, gero soladura gogorra, ez dago zuhaitzik, ez dago elementu berderik, grisa da, gainera baldosa egin zuten grisa. Orduan, grisa da kolore nagusia. Eta, hemen bideo bat zegoen, gainera, formato aldatu da, hau office libre da, eta orduan ez dugu ikusiko, baina asmatuko dugu, ez da? Bai. Kontatuko dizu. Gainera, lekuaren, espazio honen evoluzioa penagarria izan da. Historikoki, hemen, hori, aldapa bat da, eta lehen zelaia, zuhaitzekin, eta hor zegoen San Roque baseliza, eta han egiten, San Roque da, Portugalteko jaiak San Roque dira, ez? Eta orduan hor egiten zen hori erromeria, eta gero hortik, nahiko goian dago, la bajada egiten zen, ez? Hortik gazten zen, eta gero ja frankismoaren garaian egin zuten hor futbol zelaia, eta ja desagertu zen baseliza, eta landa, geratu zen bolera, goiko partean bolera eta zuhaitz batzuk, baina nahi guztiz aldatuta lekua, eta gero ja demokrazia eta mende honetan ja kendu zuten hori eta agertu zen hori aparkalekua eta plaza gogor hau, ez? Eta orduan, horregatik sortu zen proiektu hau, San Roque berdea. Hau, azkenean, udalari eskatzen dioguna da, proiektu tekniko bat, guk, hainbat ideia eta proposamen bota ditugu, baina, azkenean ez gara teknikariak, eta orduan eskatzen duguna da, hori proiektu tekniko bat, egin eta, ikusi dauden aukerak elementu naturalak esartzeko eta hau berdatzeko, naturalizatzeko. Hainbat hortik munduan, hainbat eta hainbat esperientzia eta proiektuak dira, hori egin daiteke, badakigu, beste leku batzuetan egin badute, hemen Portugalen zergatik ez. Orduan, horretarako eta presio pizkat sartzeko, hainbat gauza antolatu dugu plazan, eta udazken honetan adibidez, antolatu genuen erromeria bat, gogoratzeko pizkat, antzinean egiten zena, eta orduan guk animazioa eta janaria ipini genuen, eta udalari eskatu genizkio belarra eta zuhaitzak. Eta, hauek dira, bi argazki, hor benetako, orain dela gutxo gara bera urte, benetako erromeria batean, atarata, eta behekoa aurtengo erromeria, sasi erromeria. Baten du bote jo. Ez que hori da gaur egungo baseliza hor sartuta, eta euria hasi zen eta orduan hor sartu ginen batera amaiketakoa azkenean hor egin. Bueno, San Roque plaza simbolikoa da esan dugunagatik eta justo hiri erdian dagoelako. Baina ez da
berdatu nahi dugun espazio bakarra. Azkenean, berdeguneak handitu, sortu eta lotu nahi dugu. Eta azkenean, hori da trama edo azpiegitura berdea, ezta? Berdeguneak lotuta, sare moduan ulertuta. Eta, bueno, hau zabaltzeko, antolatu genuen ikastaro bat, beste ekintza bat. Trama berde honetan, berdegune batzuk handiak dira, bueno, Portugaletan handia esatea ez da egokia, baina, bueno, tira, parkeak, berdegune handiak, esango dugu direla. Eta, bueno, parkeak gehiago ezagutzeko eta baloratzeko, hori parkeak bizi proiektua sortu genuen, eta azkenean hor egiten duguna da, hilabetean behin, parke batera joan, eta, bueno, pizkat espazioaren historia gogoratu, zelan izan den evoluzioa, gero berdeguneen onurak planteatu, zuhaitz batzuk aurkeztu eta komentatu, eta gero joku edo aktivitateren bat, ordubeteko ekintza, eta jendea zuzendoa, han biltzen gara, eta ondo pasatzen dugu, eta gitu. Gero beste leku batzuk, beste berdegune batzuk oso txikiak, balkoiak adibidez, ez? Eta balkoiak, bueno, gauza txikitsu bat, eta baina importanteak dira, gainera, balkoiak, terrazak, lehioak, orduan, jendea implikatzeko eta parte hartzeko ondo dago, bakoitzak, aukera hori duelako. Eta orduan, balkoiak berdeagoak egiteko eta zelan egin eta bai loreak edo barazkiak izateko, eta hor beste tailer bat antolatu genuen. Gero, trama berde honetan, zuhaitzak oso importanteak dira. Eta importantzia hori komunikatzeko eta adierazteko asmatu zuten, ez dakit ezagutzen duzuen, arau hau, 330 araua, eta, bueno, ondo dago lan gogoratzeko eta oso visual. Bueno, zenbaki horiek dira, 3, zure lehiotik 3 zuhaitz ikusi gutxienez. Gero, 30, auzo bakoitzaren azaleraren 30% zuhaitzen adaburuek estalita, kobertura arborea esaten dena. Eta gero 300, edozein etxetik parke dezente batera, parke dezente bat da gutxienez 5.000 metro kuadro. Orduan, etxetik parkera gehienez 300 metro izatea. Bueno, Portugaleten oso urrun gaude, baina hor gaude matraka ematen. Eta, bueno, alako leloak edo mezuak ondo daude horretarako, gogoratzeko. Eta politikarientzako ere hori, hor geratzen da, pizkat erreferentzi moduan. Gero, zuhaitzekin jarraituz urtero landaketa, baina txiki bat egiten dugu, zuhaitz gutxi eta leku gutxi dugulako, baina egiten dugu. Eta zuhaitzaren jaia berreskuratu dugu, eta jaia San Roque plazan ospatzen dugu, eta holan bide batez, hemen problema da, ez dagoela lekuri, bakarrik, begira, hor ikusten den, hori da aritza, hor leku bakarra plaza osoan, hori gainera oso aldapa handia dago, oso txiki-txikia eta oso aldapatsua. Arazoa da, hori ez dagoela lekurik, baina hor ospatzen dugu jaia, eta holan bide batez bi proiektuak lotzen ditugu.
Gero zuaitzekin erlazionatuta ere aurten termometrada ez dakit ezagutzen duzuen, hau estatu mailan egin zen eta da herri bakoitzean 2-3 leku aukeratu infernua, argi dago gure infernua San Roque plaza izan zela, hori zuaitz barik, zemento eta orduan bero egiten duenean bero gehiago nabaritzen da hor, eta gero paradisua, parke batean, zuaitzekin, lurra, belarra, eta bueno, hor, estatu mailan geratu zen, egun batean danok batera egiteko, eta bueno, parte hartu genuen, eta azkenean da hori, mezua da hori berdeguneen eta zuaitzen eragina, hori temperatura, aldaketa klimatiko eta hori ez ikusteko. Eta gero zuaitzekiko harreman afektiboa lantzeko, hau antolatu dugu, iaz izan zen lehenengo aldiz, hori urteko zuaitza. Orduan galdetegi simple bat prestatu eta orduan bakoitzak proposatu zuaitz bat. Bakoitzarentzat berezi edo bere bizitzan, ez dakit, etxetik ikusten dudalako, edo parkean, han, ez dakit, jezarleku bat dago, eta han zeritzen naiz, eta ez dakit zer. Orduan, gero botuen arabera, hori, urteko zuaitza izendatzeko. Ja badugu, ja baditugu datuak, eta berehala egingo dugu zozer, paseo edo egialdi bat edo zozer, aurkezteko eta izendatzeko ofizialki.